Arratsaldeon guztioi, zer moduz gara izue, temperatura hotzak bai Euskal Herria, baina zorionez eguraldiak ez du korapilorik eragin gure errepide sare nagusian. Arratsaldeon guztioi, aska dezagun beste korapilo bat. Bullyinga sufritu duen lagun bat izango dugu gurekin. Eta hezkuntzan, ze pauso ari gara ematen bullyingari aurre egiteko? Eta umore pixka bat ere bai aurrera egiteko gaurko gure gonbidatua Gazteako irrati esataria da, eta komikoa ere bai nekatutak bakarrizketa saioarekin Euskal Herria zeharkatu ostean, larun batean eskainiko du azken aldiz Donostiako antzoki zaharrean bere azken saioa. Biba Antxon Telleria! Biba! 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 Nekatutak! Nekatutak! Ni banoa ikustera? Bai. Zuk ikusi duzu, bai, nik ikusi nuen, bai. Oso ondo dago, Bai, zuere txiste kontatzaile hona zara, Xabi? Ez esan nahi ez du, nire komikoa naizela. Bai. Prestade? Zuere bai. Gutxixeago? Bai. Bai, prestade? Bai, ni preste. Xabi, zein da bazure txiste mitikoa? Badoaz bi ta erori zaigu erdikoa. Hori oso txarra da eta betikoa. Hori da umore bat oso teknikoa. Konta zaidazu zure txistetan txistena. Zu ikusita esan da gelditzen da dena. Ba hori ere txarra zen kito txiste dema. Biba zuek astea ez alda onena. Baz dezagun eta gozatu dezagun eguraldirarte elkarrekin biba. Gu eta biba zuek! Otsaila amaitzera doa, baina osasun mentalarekin zerikusia duten gaiek, saio honetan ez daukate amaierarik eta asteartero bezala, gaur beste korapilo bat askatzera gatoz. Hilabete aldatuko da bai, baina ez gure tertuliak ideak, beraiek hemen jarraitzen dutelako ongi etorri Idoia Madarieta. Arratsaldeon. Maite Norma Zabal. Kaixo. Eta Iñigo Antxorregi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ondo. Bai, ezta? Bueno, Gaurko gaia, Maitane, zuk aurkeztuko diguzu, zein da gaurkoa? Bai, gaurko gaia korapilotxua eta potoloa, bullyinga. Eta bitxut nola dien gauzak ez, ingelerazko hitz jarri beharra izan zioten, pixka bat ikusgarritasuna izateko. Orain arte garrantzi asko emanetzaiona, eta bueno, desgraziz, aste hauetan gainera inoiz baino eguneratuago dagoena. Bai, eta izena jartzeak hori ekartzen du askotan ez, jendeak ulertzea, ara hori da beraz gertatzen dena, ez da? Izena duenak izana dauka, ez da? Baina gaur egunien globalizazio hau dela eta ez dela, inglesez ipintzen bedutzogu izen bat, emoten dau, garrantzitsu dela edo potolu hau edala, ez da? Ni nore burruka pertsonala daukot, euskaraz baukogu berba bat, jazarpena moduko ez, zetako esan bidugu inglesin, ez da? Baina, hau nore asuntu eda. Bazan garaiare umeen gauzak zirela, askotan esan dugu hau, ez? Umeen gauzak dienak, ikuste ez diela umeen gauzak, eta beti egoteak ez duela esan nahi, beti egon behar dunik. Hori ere bai. Zer dartu aurkizu ez zuei burura, Iñigo, zuri, bullyinga entzuten duzunean, edo jazarpena entzuten duzunean? Justu hoxe, beti geixo entzun izan dut umien kontuek, bi hitzoxe geixo entzun izan ditu, kasi bullyinga behar baino, ez? Eta betu bullyinga ere asko entzuten hitz badala, baino, kanpotik amorro handiz bizizendetan tema bat, ez da, ume batek txikiten hainbeste sufri berra, ez da justu. Ez da justu iruditzen eta ez dakiz zeba pasatzen. Kisto da morro matit. Bai, umeen kontuak entzuten da beti, baina egongo dira agian guraso asko, pentsatzen dutenak gara, hori niri ere gertatzen zitzaidan, ez da, gaur egun guraso naiz, baina niri ere gertatzen zitzaidan, baina nekien, ez da? Karo, nire garaizen ziren, hori umeen kontuek, geiztuek, gero institutu garaizen, matoiek, batzuk sufritze ben, beste batzuk sufridu arazi etxe ben, eta beste batzuk gehien goizilekoek.
Ixeten ziren, ez da, hau asuntu ez da biren artekoe bakarrik, ez da, erasotzaile eta nork sufritzen da ben. Dagor jente gehiago bai, ez da, begiratzen dauzenak, beldurrez igul, beldurra itxik, ez da bezaten zer dan gertatzen dagona, eta igul horbe bai, atentzio apur bate ipini bidogune, eta inigok esan da bena umin kontuk, baina umik baino nagusi jauetan gaztien ganbe bai, emoten da. Gero hor nera bezaruen aztu etzen da bai, ez da, talde presioarekin, nera arte da talde presioan, nonde bullying, eta gero ja, helduaruen mobin, hau be inglesien, ipini bero zentzogu berba bat, garrantzitxe emoteko, ez da? Eta hau lanien emoten dan jazarpena. Hemen, niri ez, bullying hitza entzutean, lehenengo gozatortzen zaitena da mina eta zauria, ez? Zauria alde guztiedatikan, eta zauria daukan pertsona batek nolan kapaz da beste bati zauri bat sortzeko, ez? Eta atzetik datozen zauri guzti horiek beste bati ematen dizkigula, orduan gizartearen erreflejua ere bai da. Ze ikusten dugu gaur egun indarkeriarekin dena lortzen da lanik, barkatu baino, kongresu bat ikusten baldin baduzu edo politikari guztiak ikusten dituzunen ere, nola egiten dute beraien artean. Indarkeria, mehatxua, ez, asko entzuten da eta normalizatu daukagun, hizkuntza edo mugimendu bada, orduan, umeek gure imitazioa daukate. Orduan kontuz berei eskatzeakin, guk egiten ez egun guzti hori, Eta zauria aipatu duzu, adimen emozionalean esate baterako Maitane izango du bere eragina. Eske, bullyinga dago erabat erlazionatuta honekin. Eta ikusi barra daukagu hemen gabezia handiak ditugula oraindikan, eta adimen emozionalean, golemanek zituen jarreta beti 4 paso direla, eta guk eskatzen diegu normalean, 4. dela, empatia izatea. Itxoin, ze aurretikan dago autokontzientzia bat. Nik ezagutu behar dut nire burua eta identifikatu zer sentitzen deten. Normalen, aur bate, gazte bate, kume batek ez daki, ez du ulertzen ze gertatzen zaion. Eta zaurie bat, eta mina balimadu, beste bati eman behar dio, Atera egingo du, ez du identifikatzen. Eta gero da, autorregulatzen ikasi nik hori manejatzen. Ondoren, motivazioa gaur ez doa horrekin bat, baino gero da empatia. Nik nire ulertzen badet, besteen ulertuko dut. Baina ze gertatzen da, pues badarela ume asko eta gazte asko, ez dakitenak ze gertatzen zaien, eta orduan bestean gan jartzen dute fokoa, eta min guzti hori bestearen gana doala. Eta Idoia, ze ondorio psikologiko edo ze ondorio eragin ditzake bullyingak pertsona batengan? Babitu, bullying jazarpena sufritzen da den pertsona bat, ume, gazte, Maitanek zan da modun, saria hundize dauko barruan eta hartzen dau min fiziku, momentu batzutan, min emozionala eta min soziala. Min emozionalen barruen edot zartu, zelan eukitzen da bezan arazuek euren autoestimarekin, ez da? Eurek ez bada benai nigaz egon, edo eurek ez badauke gogorik nigaz egoteko, neuk zozer txartu entzotelako da, ez da? Eta esaldi gogor bat inoiz entzun dutena da, ez bana bemaitxe, igul ez dutelako merezi izango da. Osea, zelako erruduntasun sentimentu, tristura, gero hor ikusileik edibe bai, depresio, antsietate, sintoma batzuk, kompleju epe bai, gorputzarekiko, izaeriaz lotute, zelako guztuk daukezan be bai, ez da? Gustuatzen zaizkigun gauzekiko interesa galtzea, adibidez? Claro, ze, ez dakit, igual eskupelotan jokatzi guzteten zat. Ez naz jongo eskupelotara, edo tristuran edo depresioin nagolako, baina baitza bilurre daukotelako, ze igul nire erasotzaile bertan ingurun topauleikeot, ez da? Eta orduan, min sozial hori bebai, ikusten dugu batzotan isolamenduen. Normala, ez da? Eskolara gotxuteko gogorik ez daukot, txarto nago, edo guztoko dutezan horrek ekintzetatik apartau eitzenaz, ez da? Eta orduan nipentzetot hor nagozizok egon behar garela purtsu bat atento, ze umetan sufridu dugun guzti hori gero helduaruen barriro agertzen da. Eta hor agertzen da somatizazioen bitzartez, agertzen da bebai harremanetarako zailtxasunen bitzartez, eta bebai agertu leike estresa, trauma ondorengo estresa moduko sintomakin, bebai. Ez da txikikerizia bat. Nahi txegun asuntuk izen, ez da inundik inora be txikikerizia bat. Eta hor bai, Maitanek aipatu den modun, hori gestio emozionala, adimen emozionala, nahozio gara, geure emozioni gestionetan ikisi berdogunek, eta izan gaitzezan eredu umintzako. Ze, karo, laugarren pausure pasetako eskatzen dut gure, ez da? Izen empatikuek, eta norberak hori zer dan behigual ez daki.
Bullying kasuak askotan edo gehienetan eskola giroan gertatzen dira. Jardezagun orain fokua gure hezkuntza sisteman ze aurrera pauso ematen ari garen bullyingari aurre egiteko eta 3 lagun agurtuko ditugu. Gurekin dira Itxaso Galarraga, Ane Rodríguez eta Elisabet Caballero. Arratsaldeon hirukote. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eli, zuretzat lehenbiziko galdera, nola detektatzen da bullying kasu bat gaur egun? Bueno, gure eskolan bullying kasua detektatzeko, egia da, gelan bertan ikustea edo somatzea zailagoa dela, gehienetan irakaslearen aurrean ez alako gertatzen, baina batzutan tutorean aldetik informazioa iristen zaiola eta evidentziak edo informazioa jasotzen juten dela, orduan ikusten dunean ja kasu hori izan daitekela jazarpena, gure eskolan kibat aldera juten dira, ez da? Eta hortarako esan behar dut, hori ikastolen elkartean kiba metodoa erosi edo kontratatu zala Finlandian, eta hori da guk erabiltzen dugun metodoa. Orduan gero ikusten badegu tutoren aldetik igual informazioa iristen dela, izan daiteke ere askotan, gurason aldetik edo kanpotik etortzen zaigula informazioa. Ane, eta protokoloa martxan jartzen denean ze urrats jarraitu behar dira, gero? Lehendabizi biktimarekin elkarrizketatxo bat bideratzen dugu, bertan inpremaki batzuk betetzen ditugu Eusko Jaurlaritzak baita gure parte da, eta inprimaki batzuk bete behar dago behaien elkarlana sortzeko. Erasotzailearekin ere hitzaldi txiki bat sortzen dugu. Hitzaldi horiek egin ondoren gurasoi jakinarazten diegu. Gurasoek egia esan gurekin parte hartzen dute eta lagungarri izaten direla. Eta jarraipen bilerak sortzen ditugu bai biktimarekin eta baita erasotzaileekin, azten zehar. Jakin dezagun nola jarraitzen duen, beraien harremana. Orain, aipatu dugu zerbaitanek, baina Itxaso, biktima, bullyinga sufritzen duen biktimarekin, zen lan egiten da zehazki? Bueno, esan bezala esku hartzean hasten da lan bat, ez? Orokorrean beraiekin lantzen da nola dauden, informazioa pixkat eskuratu, eta gero gatazka edo gertakari hori eten dela eta bera hobeto sentitzen dela, ez? Konturatu behar gera, ohartu behar gera, eta batez ere landu behar dugu. Eta batez ere ikusten dugunean, gatazka hori eta jarraipen bilera horiek amaitu ondoren, arlo pertsonalean ere lanketa bat dagokiola edo ondo etorriko litzaiokela, horretan normalean saio batzuk izaten ditut eta baloratzen dugu pixka bat, hemen lagundu ezaiokegun edo kanpo laguntza bat jaso dezan. Bideratzen dugu, ezta. Eta bullyinga egin duen horrekin ze lanketa egiten da, Itxaso? Bullyinga egin duenakin ere, esan bezala esku hartzean hasten dugu baita ere, eta baita ere aipatzen zaio, eten behar dela, gatazka edo gertakari hori berriro ez dela emango eta ez dela errepikatuko, ondorio batzuk ere jartzen saiatzen gera, beraik ikus dezaten, azkenean ondorio bat duela, ez? Egindako horrek edo sortzen duen kalte horrek ondorio bat izan behar duela, batez ere beraien jarrera alda dadin, ez? Eta horrez gain ere, hori da, arlo pertsonalean ere ikusten ditugun, lehen maitanek aipatu den bezala, ez? Eta idoiak eta norbera ere ez da ondo egoten, ez? Eta orduan ondo ez gaudenean ere, komenigarria da lanketa bat egitea, bera ere hobeto sentitu dadin, eta berak ere, jarrera horiek alda izan. Eli, esku hartze horretan, gurasoen presentzia ere garrantzitsua da? Esku hartzetan hemen eskolan bertan gurasoak hementxe bertan ez dute parte hartzen. Baina lehenengo esku hartzea egiten dugunean, lehenengo elkarrizketa sortzen danean, ondoren gurasoi deitu behar zaie, eta informatu behar zaie, behaien seme alabak bilera edo elkarrizketa horietan egon diela, jazarpen kasu bati aurre egiteko. Gero, noski, hane komentatu duen bezala, askotan, disgustu handia hartzen dute, hori izaten da orokorrena, eta gure esperientziagatik denak beti prest egon izan dira guri laguntzeko. Orduan zer eskatzen zaie? Etxean, danok hildo beretik jokatzea eta etxean ere
seme-alabekin horrela hitz egitea, ez da? Eta jakina, beharra baldin badute gurekin bilerak egiteko, aholkua eskatzeko edo dozein moduko laguntza behar dutela, gurekin ere bilerak egiten dituzte. Ane, lortu da garai batetik onera ikastetxeetan bulinaren kontrako kontzientzia indartzea? Bai, lortu da. Batez ere, biktimaren papera edo erasotzailearen papera errezagoa da. Jakitea zendan, baino Idoiak lehen esan duen bezala gris hoiek edo tartean dauden hoiek indartu ditugu. Orduan, hoiek ere badakite zer gertatzen ari da inguruan. Orduan, hoiek badira gure laguntzaileak azken finean. Hoiek dira guri abisua ematen digutena edo badakite zer sentitzen duten, Maitanek lehen empatia hori asko lantzen dugu. Orduan, azkenen landu dana da erdian dauden ikasle hoiekin indartzea. Eta azkenean, bai, ekiditu da eta erabatera, bai, hobeto dijo. Irukote Itxaso Galarra, Gane Rodríguez eta Elisabete Caballero benetan eskerrik asko zuen hitzengatik, pixkanaka eta asko ari gara ikasten, zuen bezalako jendeari esker. Ondo izan, Besarkada bat. Mila esker, ondo izan. Bueno, pertsonalki esan bardet irurak kriston irakasle honak diela. Ona, gertukoak dira Oso orduan, gertukoak. Nahi ez dakitze kordauzat eta apunte hau nahi eten baita ere, hemen asko koinziditzen batzutan buline ez dala ikusten. Eta akordau naiz guraso batek kontauzinakin, eta esatezun, eske momentu baten aiau nintzen, bere semie buline jasatezun, ez da? Eta momentu baten aiau nintzen pentsatzea de, ojala egun baten muturreko baten batea balimexo. Zola baintzet ikusingoa. Eta hori torri zat, eta... Ematen dut fizikoki balima dagoia erasori ez ikusia dala, Ikusteztan arte emateu ez dula existitzen, baina baitu eske betu zertan koinzitzen nahi gen, ikusteztan gauzla dala askotan. Baitu ziberbulinakin orain, zehara. Hori, beste sakonagoa da. Inigo, gaur ere elkarrizketa berri bat, eta inoiz baino gehiago esan dezakegu etxeko txikienek ikusteko modukoa dela, ezta? Nik uste baietz, bueno, batzuk identifikaute sentiko hile, beste batzuk ezautu ingo be, eta uste beha bezalako pertsona ezagun batek gaur behaixentza dauzken mezuek entzutie beharen ahotik oso importanti zela ikela. Bai txikisentzat eta bai gurasuentzat. Bai, Inigo, eskerrik asko berela izango gara zurekin, eta pasatxokora. Eta Inigo bere leku hartzen duen bitartean, Idoia eta Maitane bulinari aurre egiteko kanpainak eta iragarki asko egin izan dira, ezta? Eta denak ez dira behar bada zuzenak eta egokiak izan, zuek gaur adibide desegoki hoietako bat ekarri nahi diguzu, ezta? Bai, nahi duzuenean? Pixka bat zerrezan egin beharrez, gaur egun ikusita, gaur entzun dugun guztiarekin. Beira, titular hau bakarrik ikusita ez, etxale huevos al bullying. Uste dugu horren kontua dala benetan bullyingari, ez? Irten bidea emateko prozesua, ez dut uste. Ja, lehene aipatu duzun eraso hori, beste eraso bateaz... Indarkeriarekin ez da konponduko, ez? Ez da indar kontua eta gizonen arteko kontua ere ez da bakarrik, ez da? Claro, ez que bitu ze belikoa, maskulinizatua, bai. Maskulinizazio toksikoa, bezalakoa edo, ez da? Eta esaldi honekin dauka zerikusia ze, bueno, esango genduken titular horretan, nun dago fokoa jarrita? Biktimarengan, ez? Fokoa ez da biktimarengan jarri behar. Orain entzun diegu Baiane Itxasoi eta Eliri hitz egiten ere ez, nola azkenen lanketa osotasun batean egin bardala, bai erasotzailea, bai erasotuarekin, eta baita ere gris guzti horiekin. Orduan, ez da jarri behar fokoa, nahikoa dauka, momentu hortan hori jasaten nahi dan pertsona horrek hori kudeatzen, bere gainean jartzeko ardura nola aurre egin horrei, ezin du momentu horretan. Claro, ze erasoa jasotzen duena ja biktima da, eta ardura bere gain bakarri jartzen bada, bera errudun sentiaraziko dugu, ez da? Ze, claro, berak bere buruari galdetzen badeutzo, eta zegaitzik jotzen aben hau, edo zegaitzik egiten abe burlen niri, orduan zeo zertzartu etzen dotelako, baina ezke ganera esaten deuzte, publizidade horren arabera, erruebe bain neurie dela, eta orduan neu bakarri konpundu biot, eta Maitan ezuk esan duzu modun, sistema horretan, kide ezberdin asko dagoz. Bai, eta bulinarekin ere zerikusi asko daukala desberdina izatearekin. Normalen desberdina geranean edo beste zerbait daukagunean txikitan ez da asko ulertzen desberdintasun hau eta arrotz bezala ikusten da. Kortun ze bulina askok badauka zerikusia gure desberdintasun hori bestek edo guk geuk ez degulako onartzen.
Eta hemen, bueno... Bueno, hau, interneteko moda iragankor bat izan behar badu, ez da zuzena. Beitu ze berba, moda. Moda da, zeo zer, momentu baten paseten dana, modan jartzen da, danok berbaingo dugu momentu horreri buruz, eta gero pluf, bateaz alduko da. Kampainaz ari gara kasu honetan. Kampainaz, hori da. Buline, zoritxarrez ez da moda bat, eta ez da pasau, ez da. Gogoratzen duzue, eta, bueno, hemen beste ingleseko berba bat, challenge, edo ez dakit zelan hauskatzen da, ez da, baina erronka, norberen buruari urbaldakada bat botatiena, jente ezagun asko, hori da. Eta, klaro, asko gogoratzen gara, zein da irudia, ez da, eta maitanek zandaben moduen, zertarako zan, ze zan, nahi zein zan horren mezua. Ekintza denok egin gendunez, bueno, hartu eta urotza gainetik bota, ekintza ondo. Eta horren atzean, benetan da mezuaren zabaltzea, ez? Ekintza hori errexada edonek egin dezakegu, baina beste hori ez, zailago dan hori, orduan mezuak ingelditu barra daukagu, ez ekintzarekin. Eta hau hirugarrena, honek zauri asko itzen dau, mingarriz da. Asko, ze bulinak niretzatez, balima dauka hitz bat da zauria eta mina, imaginatu konturatzea gure seme-alabak idealizatzeari utzi behar diogula. Segure semea izan daike erasotzailea, erasotua, grisa, izan daiteke gauza asko. Eta guraso batek onartzen badu etxean gertatzen ari dana edo bere seme-alabak egin dezakela hori, bueno, gero horrei irten bidea, kudeak eta esan duguna emozio kudeak eta guzti horretan askoz ere gehiago lagunduko du, baino askotan hontan arazoa izaten dugu, ze asko kostatzen da, ez? Ikustea, bueno... Guraso batzuk seme-alaba hori idealizatzen badabe eta sarritzen entzuten dugu, ez? Nire seme-alabek ez topentzetan olakorik, olako etxeko kapasa isengo danik, ez da? Eta, karo, ze gurasoeke batzutan beraien identitate modun bizidabe zeuren seme-alabak, eta orduan, ni ezin hasi zen guraso txarra, mesedez, komila tartin sartute berba hau, nire semik edo alabik, olako erazuketzen baditzu, ez da? Eta jo, ni pilo bat postu nahu, zelan aurreko Skype konexio horretan, zelan aipatu da ben, gurasuek zelan eurekin dauken harreman ona zelan onartzen da ben, prest dago zela lanketa hori etxe, hori nitzako da, mundiala, Beharrezkoa, eta ikuste emozio batzu daudela diela, gatazkak sortzen dira, asarratu egiten gea, eukitzen ditugu mina handiak, eta guztiei begiratu inbartzaiela, etzaiela egin berralde baterak hau utzi eta izkutatu, ez? Begiratu behar diegu aurrez aurre, gero hau guztia ez gertatzeko. Eta zein da eredurik onena umik ikasteko esaten dugune edo eitzen dugune nagusizok, ez da? Bale indu gaitzizan, geube bai gure gestio emozionala portxo balantzen. Eskerrik asko, bikote, oso ondo beste pauso bat, korapilo bat askatzeko. Egia da, ez zaila egiten zaigun gurasoi, gure seme-alabek zerbait gaizki egiten dutenean, ez da? Hori onartzea. Edo biktima direla. Baitare, ze beste asko gogor jarri semarekin edo alabarekin ez dalako indartsua, ez? Eta ez da indar kontu, esan dugu. Edo aurrez dotzolakoen, eta zuko kilzuten geratu zinen, gozen gaurko elkarrizketa entzutera, Inigo, nor duzu alboan? Bueno, lehen bota dugu hau isue, etxeko txikine gerturatzeko telebista aurreaz, seguru ezautuko bela. Basakabin asko ikusiko zeben, ze pasatzea gaur June bezala ezin zaitutela presentau, ez da? Uste dut ez. Gaur pertsoni dator izketan itea. Gaur Lorea. Lorea intxausti, eskerrik asko etortzatik benetan. Eskerrik asko zu egon bidatzagatik. Zenbat urte zen eitun, buline intzizu benin? 13-14, ia nera bezaroan sartuta. Haurtzaro osoa ondo, pozik, zoriontsu pasatu nun, eta DBH bira sartu nintzen eskola lehenengo egunen, derrepente udara osoan eskolako kideekin eta kontaktu gutxikin ze trukaketa batea jo nintzen, kanpoan egon nintzen, eta bueltatu nintzen horra 13 urte nituela eskolara, eta derrepente, derrepente ikusezina, baztertua, horrela. Ikusezina ez zentzutan, ze pasatzen zen? Goratzen naiz, izango zen eskola lehenengo eguna edo lehenengo astea edo, pinponea jolasten hasi ginen, beti bezala, nahi pinponea jolastea asko gustatzen zait, eta errepente jolasa zen, Lorea ez da existitzen. Bueltak ematen mai ingurun, eta jolasa zen, ez da inorre, emaiozu, ez da inorre, ez dakize. Eta nik, enun ulertzen zen, nire bizitza osoa hain ondo, eta derrepente, zergatik.
Eta zortea izan nun, ze, bueno, sentitzen nun etxean babesa izango nuela, orduan egun horretan bertan etxea iritsi eta kontau nien, gertatutakoa esaten nien. Hau gertatu zait gaur. Eta hola, egunero, 2 urte osoz. Eta gurasuei konta horretik, bullying itezi zuen nahi, galdetu zen iso ben zehose pasatzen zitzaien zurekin, edo? Egia esan naiz gogoratzen. Agian bai, suposatzet, bai esango niela, ez da gertatzen zaizu, aizu kaixo hemen nago, baino azkenen norbait baztertu nahi bada eta nire aitak askotan esaten du, 2 pertsona elkartzeko erarik errexena beste bat baztertzea dela. Orduan, horrela dinamika horretan sartuta zaila da pertsona horiekin hitz egitea edo nik uste biktimak ez daukala aldatzeko horremesteko botererik. Etzan erreza izango orduan eskola jutia? Zu nola sentitzen zinen egunerokotasunean? Hori, bakarrik, baztertua, enuen ulertzen, errealitatea. Goratzen naiz, zehola ulertzeko zailtasun bat. Zenun ulertzen zergatik niri, zergatik bapatean, enun ulertzen. Eta, bai, sentitzen nintzen bakarrik. Gaina, adin horietan, hain garrantzitsua da lagunak izatea eta sozialki onartua izatea, hori, bakarrik sentitzen nintzen. Gero, bai. Ez, esan duzu gurasuei kontau zen iso bela, Zer esan zizuen behaziek? Gurasoak egia esan, lehenengo momentutik ez zinobe. Enaiz gogoratzen zehazki zer erantzun zidaten, baina bai gogoratzen naiz oso elkarrekin egon ziala, oso ondo, eta inkluso anaia ere oso ondo, hirurak. Hori, beti entzuten, etxea iristen nintzen, gaina goratzen nintzen, beti neola pixkat urdurik kontatzeko zer gertatu zitzaidan egun horretan gauza konkretu bat, gaur hau egin diate edo hau idatzi diate edo dena delakoa. Eta beti neon urduri etxera biden, baina gero kontatzen nuen eta beti izan askatasun bat. Azkenen sufrimendu askotan sentitzezu igual gurasoi esan da haiek ere sufrituko dutela, sufritzen dute, baina banatu iten da sufrimendua, ez da gehitzen edo biderkatzen. Pentsatzet eskolako irakasleire kontau berko zen isotela, ze erantzun jaso zenuten? Bueno, hasieran hori, gurasoi kontau nien, eta azkenen gurasoi ja esan zuten, guazen eskolakin hitz egitea, eta ni ere ados neon. Eta guazen hitz egitera, irakasleieta kontatu genien, pasazian ez dakit asteak edo hilabeteak ez egin gabe, eta ja esatezuten ez zutela ezer ikusten. Klaro, nik ere enun bullying fisikoa jasan, orduan ez zutela ez ikusten, niri bizkarra ematen baziaten, edo denbo hauztin komo erdibultza, hori ez da ikusten. Edo horrela biribil batean hitz egiten egon eta errepente bizkarrak jarri eta zukanpoan gelditu, horrelako gauzak ez da ikusten. Orduan, hasieran ez errez. Gero ja demorak aurrera egin ahala eta pixkat usteet gurasok insistitu zutela eta esan zuten, zerbait ingo egun. Orduan, ni gaixo egun baten, juntzian irakasleek eta eskolako psikologa edo orientatzailea klasera. Eta entzuten interbentzio deituriko zerbait. Ez dakit zehazki zeintzuten zen nien egon, gaixo egon etxean. Baina, bai badakit, urrengo astean, derrepente, gutxi gora bera ondo tratatu nindutela. Baina handik 2 astetara berriz ere gaizki, etzan jarraipenik egin, ez da ezer, orduan egun baten ordu laurdeneko txarleta batekin horrelako zerbait ezin da konpondu. Gaina eskolan sistematikoki zegoen zerbait zan, niri 2 urte horietan tokatu zitzaiden, baina eski urte bakoitzen norbait zan. Zan como via de escape, jendea elkartzeko norbaiten aurka. Eta hori, eta okerrena izan zen gero nire gana etorri ziala ere, irakasle eta orientatzailea, eta esan zeatela, besteekin hitz egingo zutela, eta jarrerak aldatu behar zituztela, eta gauzak aldatu, baina nik ere nire partetik jarri beharko nuela. Orduan, besteek esaten bazuten zerbait ez zitzaiela gustatzen, nik ere aldatu beharko nuela. Zure izaeran parte zan, zehoze aldau bertzen nula esatez? Ez zuzenen nire izaera, zen nire jarrera etzan txarra, nik enun ez txarrik egiten. Orduan, klaro, ez duk imaginau, pertsona bat bullyinga sufritzen nahi da, ahultasun momentu horretan, eta eskatzen diozu bere izaeraren parte bat aldatzea. Nera bezaroan, baztertua sentitzen ari den momentu batean, iruditzen zait, eta eskerrak, nik egia esan, sentitzait, zorte handia izan nuela momentu horretan, zortea eta ere nire buruaz oso harro nago, izan nuen heldutasunagatik,
Ze, bueno, nik momentu horretan ikusi nun hori etzala onartzeko zerbait, eta nik enuela nire izaera aldatu behar. Eta momentu horretan nintzen ausartu ez esatea, baina etxera jo nintzen, gurasoekin hitz egin nun, esan nuen ez zitzaidela iruditzen, eta hitz egingo nula irakasleekin, hori etzalako onartzeko zerbait, eta barkamen askatu ziaten. Baina, klaro, nik momentu horretan neuzkalako euskarri batzuk, neukalako heldutasun bat, baina imagino beste pertsona bati zer nolako kontuak suposatu ditzakeen olako zerbaitek. Bai, klaro, batzuntzat igual irakasle behar referente bat izan leike, beste helduleku bat, eta hori ere ez daukela ikusti, igual, oindik eta kolpe gorro, eta baztertuago sentitzeko. Bai, kontu zibil behar da, zer erantzuten dugun, ze nik ere denbora asko pasatu dut, denbora asko, lehenengo urteak pasatu nituen kontatu gabe. Ze askotan kontatzen duzu, eta jasotzezun lehenengo erantzuna da, zergatik. Zu kontatzen, nik bulina sufrituet, eta norbaitek erantzuten dizu, zergatik, eta nahi dute erantzun bat de, zure zerren aurka jotze zuten, potola zinalako, edo ez dakit sudurra, ez dakit nola zenukalako, edo olako erantzun bat nahi dute. Izati zinen ardi beltza, ez da? Hori da, eta nik uste hori dela gizarte modun daukagun zerbait itxu bizitzeko eta gure segurtasunantzat, zezuk ikustezu zure seme alaba eta esatezu, guapo da, nahiko normala da, nahiko guaia da, ez zaio ez gertatuko. Da, como jartzen dagoen txaleko bat, babesleku bat, eta bulina edo nork sufritu behar du, hortik hasi bergea. Orduan, norbaiti galdetzea zergatik eske, ez du zentzurik. Da, lehen esan dute, biktiman jartzea fokoa. Fokoa, bai. Eta ez, matxismoan hor, badirudi behintzat pixkat, indeula aurrera pauso batzuk, de norbaitek bortxatua izan naiz esatean, ez diozula galdetzen ia zergatik, ia gora motza zuen edo edan da zeon, beski hau berdina da, beste jazarpen mota bada. Babesleku hitz esan duzu, eta zu babesleku bat izan duzu. Bai. Antzerkixe, gaztetxo konpainia, zehazki. Nola iritsi zinen gaztetxo konpainira eta zen dizu konpainia honek? Bajo, nio nintzen hori eskolan urtebete gaizki, eta bigarren kurtsoa hasi berri, ja irailan, izebak esan zean. Nik momentu horretan pentsatzen nuen nire gurasoek bakarrik zekitela, baina nire gurasoek ere behar zuten babeslekuren bat, eta familian jende gehiok bazekien. Eta orduan izebak esan zian, badago antzerki talde bat, Intxaurrondon gaztetxo izena duna, kastinetan dabiltza Txarli eta Txokolate lantegia historia iteko. Eta zure liburu gogoko eradalorea, zeatik etzea apuntatzen. Bai. Ostra, seinale bat zan orduan. Bai. Eta, klaro, izebak esan zian, lagunak iteko leku bat izateko. Eta nik, bai, apuntatuko naiz. Ze beti izan naiz gauzak egitekoa. Eta apuntatu nintzen, eta totalki hartu ninduten, Txarlin pertsonaia egiteko gainera. Bai. Eta sartu nintzen, eta niretzat izan zen dana. Ze derrepente topatu nuen jende zoragarria, derrepente zan di, merezidet lagunak izatea. Osea, ondo tratatzen naute, nik ere badauzkat gauza asko emateko, eta initun izugarrezko lagun honak, oaindik ere nire lagunak dianak, eta momentu horretan zan hori berriz ere ez ulertzea, ze astean zehar, zan como nintzan horrible, danak nire aurka, eta errepende asteburua iritsi, asteburuan ordu pila bat iten genituen antzerki gaztetxon, eta errepende, super ondo, el alma de la fiesta, super pozik, orduan, zan, enun ulertzen, eta esan nun, eski ez du merezi hemen jarraitzea, eta ja urtarrila otsailan jo nintzen eskolarekin hitz egitea, ze zorte hona izan non, ze gaztetxo antzerki eskola, Salesianos eskolako antzerki eskola da. Eta, bai, horko jende asko eskolan daude. Orduan nik inun laguntaldea, eta asteburutan irteten nintzen laguntaldea, ia denak eskola hortakoak zian. Orduan esan non, zertako aguantatuko dute hemen, txoriburu hauekin, gero beste hauek ondo tratatzen banaute. Eta zuzenen, eske zuzenen nik erabaki nun esan nun, aldatuko naiz. Honintzen zuzendariakin hitz egitea, esan zian, onartzen nindula, eta eskola aldatu nintzen. Eta hartu deten, uste nire bizitzan hartu deten erabakirik onena. Ze ondo. Bai. Bizixek ironia asko hauzke, eta hau asko gustatzen zait. Halako baten goazenen hartzen zaitu, Bai. Ze pasatzea hor duen? Tortillak buelta emateula pixkat. Egia da, bizitza tortilla bat bada, buelta eta berriz buelta ematen du, askotan. Eta momentu horretan, zegoen botere ezberdintasun bat, azkenen
nik ez neukan ezer iteko egoera hori aldatzeko, eta beste horiek bagoian zauden boterean, eta errepente goazenen hartzen haute, eta kaletik kaixo ere esan ez diaten pertsona askok, geldituten haute, zer moduz bizitza, eta nire familia osoagatik galdetzeiate, txakurragatik ez daukatelako, porque vamos. Eta bapatean batzuk autografoak eskatzen dizkiate, ez dakitze, eta potente, egia esan, osea, arraro, baina bueno, egia da, niko hain ere, nire prozesua inun horretan, erabak inun momentu baten, guazenen hartu aurratik, pertsona horiek kaletik nik agurtu ingo nitula. Ze, bueno, ez dakit, esaten un urte asko pasadia, pertsona gea agurtu ingo ditut. Eta orduan nire prozesu horretan ere, bueno, izan da, como ona pertsona horiek derrepente pixkat gerturatzeko eta tratu normal bat izateko, ze Donostin bizigea eta ikusten ditut. Esan ezu autografu eskau ditzuela, eta barkamenik eska dizue? Ez, egia esan ez. Eta usteat bai eskertuko nukela, egia esan. Badakit urte asko pasadiala, eta ez dut jaso eta ez dakit jasoko deten, baina bai eskertuko nuke. Lagunduko luke, pixka zaurixe izten. Bai, eta ere onartzen gertatu zela. Ze usteat nik onartua badaukat ere, oraindik zaila dela, hori, fisikoa izan etzanez, 2 urte bakarrik izan zian, nila bigarrenen ja antzerki mundu neon. Usteat pixkat bai jende askontzat ala de umen gauzak dira, eta usteat hor erasotzaile modun eta testigu modun egon zian askorentzat oraindik ere dala umen gauzak dira, eta Lorea ingeniona etzan horren besteako. Bueno, Lorea, eskerrik asko honetan etortzeatik, zuk bai antzerkixen, bai telebistan lagunei jozun bezala, nik lagun bat dauzket hemen, eta elkarrizketie behaisekin bukatzeko juri dauket, orduan guazen geurixoke hau bukatzea, bale? Eskerrik asko. Zatozte. Terri. Apa, bikote. Haupa! Aixo, Lorea. Sartu gure gongelara. Arratsaldeon, Lorea, ongi etorri. Eskerrik asko. Lorea, etxeko asko goazenengatik ezagutzen zaituzte eta telesailean bertan landu da bullyinga, ezta? Zuretzat garrantzitsua da fikzioan horrelako gaia lantzea? Guztez, bai. Ezinbestekoa bat, ez ere lehen esaten genuen itxu bizitze horri eta ikusezina den hori pixkat kentzeko, saiatzeko jendeak ikus dezan gertatzen dela eta umeek ikus dezaten askori gertatzen zaiola. Nik bullyinga sufritzen nunen, irakurri nun 3 pertsonatik batek inoiz bullyinga sufrituko dula. Eta niretzat izan zen, enago bakarrik, osea, izugarrizko notizia. Eta usteet fikzioan hori azaleratzeak ere hori ematen duela. Bai, aipatu du berak maitan, ez da familia, ez da? Lehenbiziko egunetik nola konektatu zenuen familiarekin eta askotan esan da hemen, ez da? Denok esku hartzen bada, errazago egiten dela aurrera, ez da? Hor Lorea bestela, Lorean barkatu, zu bakarrik egongo bazinen eta etxean askotan esan dugu ez, etxean norbaitek esaten ditugunen, bueno, ez da ez, edo ez egin kasu, edo etxeko euskarri hori gabe ez, agian beste bide bat izango zan zurea ez, zailagoa edo kerragoa, orduan askotan, ze garrantzitsua da etxean egotea babes hori. Bai, guztiz ados, osea, nik hori sentitzen dut, gaur egun ez dauzkadala horren beste zauri edo trauma horregatik, osea, alde batetik nahiko heldu nengoelako momentu horretan, eta bestetik familiaren izugarrezko babesa jaso nuelako. Askotan ere entzun dut, familia askok hori berriz ere biktiman fokua jartzen, egin zuk zerbait, emaiezu zuk fuertego, osea, eske biktimak momentu horretan dago, tortilla bada behian, ez dauka botererik eta ez dauka ia ezerriteko, eta momentu horretan ez daukazu fuertego ematen badezu, eske asko dira, igual doble, mina doble. Bai, ez dauka zentzurik hori egantzuteak. Ze ondo legitimatu zizuten sentitzen zenduna, hori guztia. Lorea, zemezu zabalduko zeniokezuk bullyinga jasaten ari den norbaiti, une honetan? Bukatuko dela, eta hortik irtengo dela, osea, badaudela beste 1000 pertsona zoragarri, zure laguna izateko desiatzen daudenak. Bakarrik, zorte txarra izan dezula, eta momentu honetan tokatu zaizu beste batzuen minaren boxeo sakua izatea. Baina zorte txarra, punto. Ez da zure errua, ez da zure ezer. Orduan, saiatu urte horiek pasatzen aldezun modun, ez daukazu ezerriteko. Pasatu aldezun modun, kontatu jendeari, izan euskarriak,
eta saiatu beste leku batzuetara ate joka ibiltzea, antzerkia izan zen nire kasuan, edo beste lekuren bat jende zoragarria ezagutzeko badagoela. Lorea, eta bullying iteu nahi, zer esango zen isoka? Jo, bira, eski, precisamente usteet fokoa hor jarri beharko genukela eta gauza gehiago aiei esan. Ez dakit zer esan, zehazki, baina igual ere etxean hitz egitea edo saiatzea euskarriak izaten, lehen esan dezuen adimen emozional horretan seguraski arazoren bat egongo delako, orduan familia bada edo psikologo batengana bada edo norbaitengana jo, saiatzeko pertsona bati min egin ordez almohadari jotzen edo beste leku batetik hori irteteko. Eta gurasoei? Zer esan? Ezki zure gurasoei kasu honetan? Nire gurasoei, hori, eske zoragarri entzuten dena, entzun, batez ere entzun, isilduta entzun, aber ze gertatzen ari dan, gero saiatu neurtzen aber zein dezake zuen momentu horretan irakasleak diala, edo psikologo batengana jo, edo egoera bakoitzen zer, baina batez ere entzun. Idoia, zein darra daukan Loreak, Bai, ikaragarri zen ni, gezen harritzen da bena izen da, eukizen du nadinaz, zeu irakaslean ajutie, eta gauzak argi eta garbi zati, eta ni pentsatzen dut, haurtzarotik lortu dozun ninjar bat dela, daukozu zen gurasuk, daukozu zelako, eta etxin seguruena hori, adimen emozional hori, oso ondo lantzen jarraitzu duzuelako, baina ezke ditzako izen da, ikaragarrize hain gaztetan, ezan alizeti ez, danak ez daukein jarrori asko, beldurtu etzen dire, orduan euren barruruntz sartzen dire, introvertido bihurtzen dire, gehiago beldurtzen dire, ez dire osartzen ez da etxin bezaten ez da, Bueno, atera ditzegun gaurko ondorioak. Hemen badukago ohitura bat, bakoitzak entzundakoaren arabera ondorioak ateratzeko. Zurea azkenerako utziko dugu, Lorea. Norekin hasiko gara, handik, hemendik, Inigo, Inigorekin. Ze gaur garbi daket, eta gaur heldiko esot antzerkixei. Nik reibindikau nahi dut, aktore askok reibindikatzen gauz bat. Antzerkixe, asignature bezala eskolan. Zeba, aipaudeun adimen emozional hori lantzeko seguleko erraminti dalako. Ze antzerkixe azkeni hori da, beste batzun larroazan jartzie, empatixe, emozizuk kudeatzie, nola da nere personajie, pozik, triste, aserre, hori baino erraminta horiek ez da, behaz, bultzau daigun antzerkixe gure eskolatan. Bai, mese. Bai. Guztizado eta ni psikodramatista modun apunteten nazi. Karo! Klasik emotera eta hartzen. Ni banoie, bai. Eta gainera, landu daiteke ere, erasotzaile baten paperean jartzen zean ez gertatzen da, bizilertatea jartzen zeanen. Zer garrantzitsua hori, rolak identifikatzea eta ulertzea, ez? Orduan, antzerkia, adimen emozionala, guazen gauza horiek asko zer gehiago egitea, ze gaztetatikan hori egiten badegu, behitu zeldu, ez? Osasuntxoagoak bilakatu gaitezken. Eta nik beste gako bezala, zauriz jositako gizarte batean gaudela, min asko ditugula, eta hemen bakoitzak egin barra daukagu ez, lanketa hori, gero ez gertatzeko gure minak beste baten gainean usteko. Bada ipuin sorta bat, sentipuinak izeneko, ez dakit ezagutzen duzuen, sentimentuak lantzeko ipuin batzuk, bada bat ausarten kluba deitzen dena, eta uste dut bullyingaren kasua lantzen duela, agertzen dira jazarria eta jazartzailea. Eta hor hartzen dute sekulako protagonismoa ingurukoek, begira daudenek, eta begira dauden guzti horiek sufritzen ari den biktimarekin bat egiten duen momentuan, ikusten da nola jazartzailea ustu egiten den puxika bat bezala, eta oso ondo bisualizatzen du nola elkartasun horrek gainditzen duen beste guztia. Beraz, uste dute hori oso importantea dela. Niri, guztuko ez jaten ontsa, Zabierrek esan da bena, apurtzu bat gizarte orokorrera erutie, ez da? Zehon ezela naipatu duzu, mini-mikro gizarte baten gertatzen dan moduen bulinien, makro gure gizartien bebai, isilpeko grise horrek asko dagoz, eta horreki apurtzu bat bizkortzen baduguz, eta danon artien, apur bat, atentu hau bagaoz bebai, bai bulin kasutan, edo osasun mentalaz lotutako, beste edo zein kasutan, laguntza bat eskaini alizeteko. Bai, nik ere pixkat hortik jarraituta, esango nuke,
garrantzia emango niokela denok gure buruari hausnarketa bat eskatzeari, ezta? Denok pasatu gara ikastetxeetatik, izan gara ikasle, irakasle dena delakoa, eta esan dugun bezala bullying kasu asko daude. Eta denok ikusi dugun nunbait zerbait agian garai hartan ez ginen konturatzen, baina orain konturatzen gara, ezta? Eta denok daukagula zertaz hausnartua, agian denok daukagula nori barkamenak eskatua, eta gustatu zain nola esan duten, gris komunitate hori indartzen ari dela, eta, bueno, hori esango nuke. Ondo, Lorea, zuk zer diozu? Pixkat ere gris komunitate hori indartzearren, lehen aipatu duten hori, ustet hausnarketa handia egin behar degula bakoitzak, ni barne, nola ikusten ditugun biktimak eta nola erantzuten dugun norbaitek kontatzen dizunen bullyinga sufritu duela. Pixkat, badaukagu estereotipo oso potente bat, ez, bullyinga sufritzen dutenak arraroak direla, baina zer da arraroa izatea? Denok gara arraroak eta denok dauzkagu gauzak, pixkat, ezberdinak edo horrelako bullying kasuetan kritikatzeko erreixak dianak. Orduan, uste hor hausnarketa potente bat behar degula. Norbaitek kontatzen badizu bullyinga sufritu dela, ez behiratu ezberdin, eske edonor izan daiteke, eta ez saiatu bilatzen ze izango da, ze izan daiteke, pixkat saiatzeko hori ekiditen, ez? Nere seme alaba ez dadila izan, hori ez dadila izan ez dakize. Utzi fokoa hor jartzen eta hasi beste leku baten energiak gastatzen behar dituguta. Lorea, benetan, eskerrik asko hain garbi eta hain ondo azaltzeratik zer den bullyinga hain gertutik bizitzea, nahi duzun arte, eta zorte hon, zure ibilbide horretan. Eskerrik asko, era batean ere gaur hemen izateagatik. Eskerrik asko zuei ere irukote, plazer bat beste behin. Eta goazen aurrera. Goazen aurrera, elurrak oraindik ere gure artean jarraitzen du, eta jarraituko du hurrengo egunetan ere. Eta nor bidaliko genuen elurraren arrastoaren bila gure Frozen Izaskun Moiano. Temperatura hotzak direla eta bihar goizeko 9 arte mantenduko da abisu horia Euskal Autonomi Erkidegoan. Baina Nafarroan ikusten duzuen bezala elurra ere badago. Hau da erakusten dizuegun irudia une honetan Altsasutik herri guztiko bazterrak zuri-zuri eginda daude. Egunon. Zer moduz? Arki, gaur hoz pixkatekin, baino... Pixkat esango zonuke edo? Bai, hainbeste da, ni uste gauean atzo Oskar bigatu zen, baino gaur pixkat hobeto. Hotza gaur Altsasun eta elurrare bai, mara-mara? Bai, asko. Bai, berriz, bai, hori da, baina bueno, ez da arraroa hemen. Desinfektatzeko baztarrak eta... Izotza baita, zer, hemendik ibeltzen den bigela iaia erorita. Bai? Bai. Bada, kontu zibile. Bai guztia izotzuta dago, asik, kontu zibile bargara, bai. Auto hartu behar izan duzu gaurko egunean? Bai. Baita ere, bai. Eta bueno... Geldo joan? Bai. Oikutan hau. Sustorik edo izan duzu, edo? Ez. Ikusi ditugu karderak eta nahiko ondo daude, beraz lasai. Bai. Bai, garbia daude errepideak, bai. Udaletxetik pixkat gatzata bota du eta, bueno... Elurra nahiago etxetik ikusteko edo disfrutatzen duten horietako da zara? Gazten boran, bai, belagua, juten nintzen, Pirinota. Lehenengo alditan eharki, bakitu, gero pixkat aspertu ditzen da, baina, bueno. Niretzako uda hobeta. Udara nahi guet. Bai. Hala ere, arropa honarekin zaude eta kafearekin eskuan. Bai, kafearekin eskuan bestela, oztuta egoten gara, bai. Bai, ja hartu dut. Hala ere, abrigatu pixkat. Bai, hola tokatu da eta... Ez daude oso abrigatuta, hala ere, Ez? Ez duzu hotzik atzamarretan? Ez. Euskal Herritarra gara eta Txikarron del Norte, esaten da metela? Errepideen egoera nahiko ona da eta kotxe hartu eta Altsasutik Araiara etorri gara. Beraz, Gontzal lasai, bioazuek Arabako elurteen berri ematen ere iritsi da. Orain botatzera pizka bat gatza. Urtero egiten duzuen zerbait da, elurra asko izaten duzu hemen? Aurten pizka bat gehiago. Lan asko izan duzue? Lehenengo orduetan bai, batez ere izotza. Elurrari du hemen ere bai?
Bai, normala da, ez? Gertatzen dena da, aldaketarekin eta hori elurra gutxi ikusten ari garela, baina hori da espero duguna, eta behar duguna. Gaur gutxi ez, gaur bastante dago. Bai, baina eman zutenean askoz gehiago egingo zuela, baina ez hainbeste ez du egin. Elurra aprobetxatzen harrapatu zaitugu, ez dakite mendira zoazen edo? Egandean, egon ginen, saietxon ginen, baina ezin genuen, geratu ginen erdian, baina, bueltita bat emateko eta hori ondo dago. Hori bai, abrigatu zaitez, hotza bai egiten da? Bai, hotza ez dakitzen bat 0 azpitik, 3 azpitik edo, baina esan zuten... Ja, behin, 3 gradutik bera ja berditu zenbat gradu egiten. Baina atxo esan zuten, zenbat, 14 edo 15 0 azpitik, osea, mesedez, baina... Horran beste ez? Ez detuzte. Idaskun Moiano, eskerrik asko, eta gogoratu ezagune abisu horian gaude orainik, kontuz elurrarekin, kontuz hotzarekin, izotzarekin, adi orainik. Eta alarma gorri guztiak piztu dira sekulako lurrikara dator eta Euskal Herri osoan bere bakarrizketarekin dardarka ibili den pertsona dator, biba Antxon Telleria. Antxon, arratsaldeon! Arratsaldeon, bikote, kaixo! Antxon, duela 2 urte hasi zinen zu nekatutaken birarekin larun batean emango diozu azkeneko tak txantxoa Donostiako Antzoki Izarrean, zergatik behar izan duzu hainbeste denbora nekatutak bukatzeko? Eta segin ezaken, Artzailuz? Bukatu dut 2 urte eta gero jarraitzeak lotxa pixka bat ematen zidalako. Baina jendea pasatzen ditu 4 urte eta 6 eta 8 eta 2 urteko uste du tamaina polita dela, proposa. Itxi eta zerbait berria abiatzeko, noski. Eta, Antxon, larun bateko saio horretan ere lotxa pixka bat emango dizu eta txiste berriak sortuko dituzu, ala ez, betiko txisteak izango dira. Eta hori oso garrantzitsua, eskerrik asko Xabier galdetzearren, zeharitu naiz, eta gero igual aipatuko ditugu promo berri batzuk eta kontu berezi batzuk eta jendea pentsatu izango da emanaldi berezi bat eta berezia izango da akaso giroagatik, azkena delako, beteta egongo da eta dar, baina nekatutak, betikoa, ona baita zertarago aldatu, ez da? Nekatutak, eskerrik asko, Antxon, plazer bat izango da hurrengo ordua zurekin pasatzea iragarkiak eta berehala nekatutak, Antxon Telleria. Arratsaldeon guztioi Euskal Telebistan gaude, arratsaldero bezala bi bazuek egiten eta hemen ditugu umore pixka bat gehiago jartzeko Mikel Elizegi gure txokoak eta Jon Artano geltokiak. Ongi etorri bikote. Ongi etorri, Arratsaldeon, eskerrik asko. Gaur oso ongi pasatuko dugu, ikusiko duzu. Seguro baiet. Oso ongi pasatuko dugu. Ekipoa daukagu. Gaur ere bai. Eta gonbidatu bikaina dugu. Programa honen laguntzarra eta Euskal Komediaren izar berria. Biba, Antxon Telleria. Hau bantxa. Epa, herrimata guzti, Wow. Izar berria, Antxon Telleria. Ongi etorri. Arratsaldeon. Eskua manitu lehenbizikoan pasa ingo naiz. Oso ondo, Artzailuz. Ez da makurtu ez da maialen? Ez, baina... Arratsaldeon, Antonio. Arratsaldeon. Gertatu izan belako, etorri zinenean, makurtu zinen. Bai, atzetik pasatzeko. Gertatu izana, Artzailuz ikaso egiten hasi eta baten bat eskua horrela irean duela geratu izana, eta beldurra nizun, horregatik. Bueno, Antxon Telleria larun batean, Donostiako Antzoki Zaharrean amaiera, ginda jarriko diozu nekatutak. Ginga. Saio arrakastatsuari. Nola zaude aurretik, egunotan, horri begira, saio horri begira? Bueno, bai, nahi gabere joaten zaizu pixka bat buru hartara. Azkena delako, baina batez ere grabatu egingo dugulako. Eta horrek sortzen du bestelako, urduritasun gaindosi bat edo, bai. Ze emanaldi baten aurretik, beti dago tensio puntu bat eta bar, aldi berean emanaldia hasi, bukatzen da, eta hortxe joan den moduan, aldela ondo, baina esan dagoan, Zokizarreko egingo dugu, grabatu. Izango dira bi emanaldi eta biak grabatuko ditugu. Bi horien artean bat ona ateratzeko asmoz, ikusiko dugu. Zergatik grabatu, Antxon? Zergatik grabatu? Edukitzeko ez da? Bueno, ez dakit, Edukitzeko ez? Edukitzeko ez. Izango da... Saltzeko ez dakit, pero erostuna behar dugu. Ya está. Ez, baina erakusteko. Erakusteko eta aukera izan dugulako, edo aukera sortu dugulako nolabait. Ze emanaldi honekin, beste gauza askoren artean, deskurritu dut eta ederra izan da benetan, norberek gauzak egitearen kontu hori. Morroien pean eta gustora aritu izan gara, eta ari gara oraindik ere. Baina, norbere nagusi izatearen, topiko itxurare badauka, baina emanaldiak egin, hor jasotakoa nola berbideratu, aztertu, ze aukera dauden, eta horiek guztiak
zerorrek aukeratzeak eta bideo hori zukurratzeak ematen du alako post bat, eta esan genuen. Auto. Bukatu barra, egin den arrotu, Elizegi. Egin nintzen ni arrotu. Arrunton giduitzen zen. Eta esan nuen, ze kristo. Eutxa bat Humilkeritan daritzen gara bezala, eta. Antion, 2 urte igaro dituzu, Euskal Komediaren Ia bi, Ia 2 urte. Ez dira 2 beteko, biko langa hori bete horretik. Bestela ematen du 2 urte ari duela txiste berdina kontatu. Ia 2 urte. Baina nire galdera da, Euskal Komediaren zirkuitoa batzutan laburragoa izaten da, 2 urte, ia 2 urte igaro dituzu, zer dituzu, oso txiste honak edo Euskal Herriko udaletxeek pandemian ez dute diruri gastatu? Ez dago beste aukerarik. Ez. Ez dago beste aukerarik. Bueno, ikustu dut emanaldiak ibilbidea izan duela, ondo ere badagoelako. Pensatu nahi dut. Txistean. Gero, sekulako... Gosea. Bai, eskaintzarik ere, ez dagoelako, gosea ere badago igual. Honek badu alde bat eta da, ja, komedia egiten hasiko bazina, zer horri, sartuko zinateke Euskal Komikoen top 5ean. Kaso, ze 6garrena falta zaigu. Ez, ba, egon badago, eta gazte jende ere ari da orain mugitzen, baina izan du mugimenduan ikuste dut horregatik. Bueno, gosea bat zegoelako, eta gero, uste dut aurrez aurrekoan da jendearekin da asmatu duelako, eta oso eroso eta gustora sentitu naizelako, eta oroar sentitu garelako denok ere. Ian, Jon, eta pasa altzaik hainbeste denboran txiste berdinak bota ez pentsatzea, ostras, honek jaztik grazik. Ja. Zira, eta egia da... Zure egiten dizute, zure txisteak orain ja? Bai, nik nire buruari egite oso gula borrazia. Bai, Ez, broma. Hau dukauak. Broma. Aldatu da, lehenbiziko emanalditik izango den azken hontara, aldatu da eta desente, besteak beste, idatzi nuelako guztia, eta hori urrengo idazteko ere ikasi dut, ez dela metodo horik onena, idatzi nuen nik etxean, ordenagailu parean, eta antxe izan dituen bat testigua, Ainhoa nire bikotekidea, eta beste lagun batzuk, eta filtroak edo, filtro lan horiek bere egin zituzten, baina gero, azteko denboratan, ni joan izen Jimmy Jazzera, Gasteizera, hau estrainatzera, ordubeteko ariketa edo izango da gutxi gora bera, ordu eta 35. Ara, ufa! Etxean irakurtzerakoan, ritmoa beti delako bestelako bat, gero publikoak inposantzen du bere ritmoa eta, horrek esan nahi zuen, ustezko ordu bete hortan, lasto desentere bat zegoela. Orduan, garbiketa lan aurrena, hau zorroztu, ze lehenbiziko emanalditik ezin dira pila bat ondori batera, baina 6 emanaldi egin eta txiste horrekin inork parrerik egin ez badu. Hori txarra. Bueno, autokritika ere bizkat aplikatu beharra dut, esan. Hau, akaso ez da onona ere izango, ez da? Ja, zia izaten etxean bakarrikan egin nuela, eta orain nola egin gukek? Ba, orain, egingo nuke eta egingo dut, eta ari gara, eta hor, komedia esten hau pixka bat elikatzearen kontua, ari bai gara elkartzen, honetan ari garen, ari nahi genuken taldetxo bat, eta asmoa da, laukoteka, boskoteka, taldea mintzat, beste tono bateko emanaldiak egitea, antzoki batean eta alako kartel handiekin eta baino, tono xumeagoan edo, elkarteetan, herriko tabernetan, eta erabili emanaldi horiek materiala probatzen. Probaleku modura. Ze hau, oroar, estatu batuetari datorren disiplina tradizio bat, eta han, komiko baten prozesu naturala, litzateke komedi klubetan aritu, probatu, eta esan, hau bai, barrura, badaukat ordu bete, eta noan orain antzokietara. Hau da, komedi klubak behar ditu. Behar ditugu. Eta zuk esan duzu, ari gara, gara horiek nor zareten jakin dezakegu? Begira, esaterako, eta horrela, nahiko istripuz edo, baina osatu da laukotea eta errepikatu du leku gehiagotan, Ana Goitiarekin, Julen Portillorekin, eta Iker Plazaolarekin. Iker Plazaola, oinatiarra, kontuz, oso ona, plaxa, denak ere oso onak. Barrexerkako lagunak ere hor daude. Jendea badago, eta badago bestetik, eta Jon Garat eta gure lagunak eta Antxorre egita, lezertua eta mengo garun zoragarri horiek guztiak elkartu izan gara, eta beharra badago denak batzeko, nolabait, eta horri forma bat emateko, eta eman beharko zaiolako batean, edo asmatuko dugu, baina badago jendea, eta hori, horrela planteatuta emanaldi batek emate izu aukera. Nik ordu bete egin barrean, gaur egingo ditut 10 minutu, eta ea hortik zerbait ateratzen dudan. Bueno, ez gara aurreratuko, ze momentuz nekatutak bukatu egin behar duzu. Bukatutak. Eta nekatutak, larun bat honetan, antzoki zaharrean. Eta promozionatzeko, promoetan oso aditua den lagun batekin izan zara, begira. Zaikun? Vale. Opa, denoi. Bueno, zenbat bideo grabatu ditu baina ez da. Nekatutak promozionatuz. Garraia pixkatxo bat aldatu dira, eta igual modu bat horreztera nik falta mota du pixka, misterio pixka bat. Misterio? Bai.
Gero estetikoki ere ez dakit oso, ez? Bueltatxo bat emango nioke, zure rollo horri. Begira, zu, nik horrela ingo nuke. Eixo gendiek, badakizu emanaldi bat ikuskizun badauga da, nikatuta. Ei, brother. Zenekoa? Ze ona. Martxoaren lauan, azken emanaldia egin behar dugulako, martxoaren lauan, el 4 de marzo, 4 of March, 4 de marzo, sarrerak salgai, sarrerak, erosi sarrerak, eta etorri ikustera sekulako festa izango delako, bakizue, nikatutak ikusteko azken aukera, martxoaren lauan, el 4 de marzo, sarrerak tickets salgai dagoeneko, eta asko galdetzen diguzuelako, non izango den azken emanaldi hori, bakizue non izango den, ezagutzen ez dutan, herri batean, batean itxilean bezala agertuko naiz. Antzoki barbura sartu, lekua hartu eta monologo bat botatzen hasiko naiz. Bikote bat musuka mundua desafiatzen, bizitza xurgatzen, musu maitasuna puzten. Ez dute bezentzat apenas lekurik ikusten, telebistari bigire jarri naiz. Horra gendiek, sarrerak. Oso ona, Oso ona, bereziki formatu vertikala telebistarako. Bai. Dut lankideok, bai. Karai berriak eta... Bueno, hori larun batean kontuan izango duzu, ez da nekatutak, grabatutak egin behar duzunez. Formatuak... Horizontala, vertikala... Polita eratutzen, eskerri beroenak, zail hori. Hau da, beste alde polit bat, ia bi urte hauetan, zailuz, deskurritu dana, egin beharra dago promozio askotan, eta hori izan daiteke derrigorrez egin beharreko zerbait, edo gozatzeko beste aukera bat. Hemen, egingo dugu promozioa, baina bitartean ondo pasa eta zerbait eskeniko bagenu. Komikoa zara, baina barre eragiteari gauza serioa dela deritzozu. Bai, bueno, hau ere, ja pixka topiko ere, humorea gauza serioa. Bueno, zesan nahi da horrekin. Zuk barre egin arazi nahi duzula, eta hori da desio duzuna, baina aldiberan egin nahi duzu gauza gondo. Eta ez duzu barre eragin nahi edonola ere. Eta esan nahi duzu aldiberan gauza batzuk, eta jendea eraman bide batetik edo bestetik, eta idazketa fase hortan serio jartzen naiz. Bai, gustatzen zaidalako. Ez serio zentzu negatiboan edo txarret... Bueno, hartzen dut kontua serio, eta nik uste pasioz. Ea ba. Eta komikoak ikusterakoan ere, enaiz berezik publiko ona, oso oroar gertatzen da, komikoen artean, arizarrelako azertzen eta nola eta nondik eta serio zentzu hortan, gero jendeak ondo pasa. Musikari egin ere gauza antzerako gertatzen da. Aizu Antxon, larun batean Antzokizarra Donostian beteko duzu, baina zueko ez daukazu arazorik beste plaza batzuetan aritzeko, elizetan, kulturetxetan, tabernetan, edo adibidez, zuen etxeko saloian. Zorioneko. Eta Eibarrera goaz. Eta ilusioz beteta, kotxea kargatu, amartxa. Eibarrera. Goitik bi emanaldi. Ama baiterik amat, zaitan bestean. Goaz. Zuekin, Antxon Telleria. Bost txiste berri idatzi dut Eibarri buruz. Lehenbizikoa, gaua pasatzeko hotel bat hartu dut Eibarren. Bigarren txistea. Eibar, herri armagina da. Eibarrek bere buruaz beste egin nahi duelako. Hirugarrena, 2008ko martxoan iritsi zen pandemia Eibarrera. Garai gogorrak izan ziren, COVID-arentzat. Eskerrik asko, Eibar! Seguna etxean. Beste bitxiste, eta gero beste etxe batera, Elizegi. Bai. Eta gero beste. Hori oso Eta bizirik atera zinen? Bizi berrituta. Bai, gainera, Benetan, zenik izan dut historikoki joera bat, ez zede txarrez, baina hor zegoen Eibar, eta ez dela bereziki polita, eta ja, grazia egiten zidan, etengabe herri berari buruzko txisteak egitea. Eta etengabe txiste berak esan ez. Eibar itxusia, ja puntu edik aurrera. Bueno, ja, nahikoa da ba. Ba ez, ingo ditugu beste batzuk. Eta etengabe hortan, eta hortan ari nintzela, esan da, bukatuko dut bira, ia bi urte egin da gero, nekatutak bira, eta enaiz pasa Eibarretik, hau ez da posible. Pardon, agenda ofizialetan eta sartzeko denborarik ezken nuenez, esan duen, ingo dut deialdia, grabatu nuen bideo bat, eta esan duen, utziko dit baten batek etxe bat, Eibarren. Esan duen, baten bate badauka etxe bat, bigarren etxerik ez du inork izango Eibarren, esaten duen, eta konfirmatu zidaten. Eta jendeak nola
besozabalik, zema jendek, Antxon, etorri mesedez etxe ontara, ez, ontara. Eta azkenean, egin dituen bi horregatik, bat eguerdian eta beste arratsaldean, eta kategoria handiko jendea. Etxeko ateak zabatzen dizu, eta aldi berean guzti dizu, etxean bertan Eibarri buruzko txiste gehiago egiten. Eta txalotze ditu, eta ondo pasatzen du, asmoa beti izan baita hori, Bai, baina inoiz gertatu zaizu kolektibo zaurgarri bat kexatu izana, txistengatik adibidez Eibartarrak? Eibartarrak asko, zaurgarria baitira, halako herri batean bizitza, noski. Batzuk aserretu dira. Bai. Eta... Baina hori normala da. Enau posten, triste den hau jartzen, Baina asko aserretu dira, Antxon? Batzuk bai, Batek... Baina normaltzat hartzen duzu, ezta? Bai, eta Elizaik esan duena, denon gustoko izateko kontu hori eta aspaldi aztu denuen, bai. Batzuk aserretu dira, nahiko fuerte gainera, Batek esan zidan, jaja, ze txiste ona, begiratu gero zure kotxe azpian. Txiste bada, esate egitari, bueno, suabe. Aserretu ondo gainera. Baina oroar, uste dut, garaipena izan zela, larun bateko hau, jende aurrera atera eta jendeak esatea, joze ondo, eta mi eserretortzeatik, eta primera zazaren nuen. Bakizu Eibarko futbol taldeak izan duen entrenatzaileik onena zein den? Bakizu, okurtuko ziteizun. Mendile Eibar. Eso ni Mendili basta, eta bai txarra. Hori genuen egin. Beste bideo bat ikusiko dugu, ze lagun batekoa promozionatzeko, beste lagun batek ere. Bai. Ondo dizu? Begira. Komentatu nizu, martxoaren lauan, eman aldia eta hori guztian, nola grabatu duen promo bat. Gero promo horren bersio bat egin un pello reparazekin, junginen. Eta... Ikusi neban, Ikusi ezu? Bai. Oso, pello horrena ikusi ezu? Bai. A ber, nik uste dut jumisarela pixka tarutzagu. Zer da zuretzako martxoak lauko emanaldia? Broma kenduta. Kareta kendu. Esan jendeari, zuretzako benetan pertsona moduenan, Jon moduen. Zer da, zer sentitzen dozu? Zenbat alditan esan ote diot neure buruari. Txiste batek ez du zentzurik, zeuen irribarreen izarapean oheratzen ezpada. Zuek zaretelako nire grisen eskalari kolorea jartzen dioten limoitxoak. Baina dena bukatzen da, nekatutak ere bai. Martxoaren laua izango da azkena. Martxoan, me martxo. Edan dezagun barre, txalo eta maitasun infusio honetatik azken kikarakada bat. Amets goxoak izan, aldala, erosi sarrerak. Bueno, orain erosi, orain rebentan egongo dira, ez da? Orain eta erosteri. Bide lagun Lander Garro, ikusentzunezkoetan, eta edizioan, eta... Hori ere bai. Ura ere bai. Ura ere bai. Norbait badagoela atzean. Txikia eta handia, elkarrekin joan ginen, Arbizura, eta gero Donostian, da... Ia, Antxon, gai guztiek badio aldute monologo bat egiteko. Iritzea jakin egit. Saia zaitezke. Bai. Merezi du. Gero, nik... Teoria kontu eta beti dira oso arantzatxuak eta horrela bakizu Elizegi 5 minututan konpontzekoak ez. Baina, nire horrela, esan ezakedan bai eztapenetako horrekin bat nator, edo zeri buruz, edo nola ez, baina saiatu behintzat. Edo nola ez, horrela gai batzuk eskatzen dutelako beste trataera bat, eta baina saiatu arrago, ate guztia jotzen da, betikoa da, zer, nola, nork, gauza asko da. Beti herri berdinari gauza esaten da. Ja, hori nik esan da. Lagun bat aipatu duzu eta berari buruz hitz egingo dugu, edo berekin hitz egingo dugu. Lander Garro, arratsaldeon! Bueno. Artista, Lander. Ongi, Lander, aipatu dugu hemen lanean aritu zaretere elkarrekin, eta bar, eta... Aipatu zaitut, Lander? Aipatu zaitu, bai. Eta iritsiko gara batara ere... Lanean. Baina, nola ezagutu zenuten elkar, edo noiz ezagutu zenuten elkar zuek? Nik uste ezagutu genuela Miramongo pasilloan, zeni berean aia Julenekin lan egin nuen, Tumatxaken, bera orkezletan zuzendari, eta hor, pasilloetan gurutzatzen ginenean, batarekin hitz egiten hasi, eta azkena biekin. Eta hor egin genuen ezagutza bat, hori pixka eta zalekoa, eta gero, esan dezakez, ez gure publikoki esan izan dezu. Bota. Gerora gure harremana sakondu
gure harremana sakondu genuen, gure terapeutatari esker, Pako handiari esker. Psikologo era dugu. Talde dozor, hori da. Eta hori, talde terapiatan da, hor gurutzatu ginen, eta segituan sortu zen hor kimikatxoa, eta nahiz eta beraka behiratu behar duen, da nigoraka, eseritzen garenan ez dago hainbesteko ezberdintasuna. Bia daukagu tamaina bereko barria buruan. Horrek berdintzen. Horrek batzen zaituztetea, izu Antxon. Landerrak esan digu, gauza batzutan oso antzekoak zaretela. Zertan zarete antzekoak eta zertan desberdinak? Zertan gara antzekoak, humore kontutan eta niri grazian dira egiten dit, Esan, eta normalean elkartzen garenetan gehiago da nik berari entzutea, ze bereziki eremu pribatuan da horrela, zirtolaria da, eta iztuna, eta ez du alperrik eta debalde hitz egiten, eta grazia egite humorerako joera hori bai, gero biak ere zentzu askotan estu xamarrak, neurotiko puntu bat ere bai, horrek batzen gaitu. Humoreak eta krisiek batzen gaituzte, eta emozioek egitedek, ez zela exe. Hori ere, bai. Lander, aipatu dugu orain lanean elkarrekin, lanean esan duzu, aritu zaretela, nola proposatu zizun? Ez galdera indiazun, ez degoatzen. Hori da, Bazkari batean geunden, da aipatu zian, Donostiko emanaldia zaukala, eta goatzen de gainerik esan niola, ez da nola nahiko erronka, ez? Donostiko betetzea, eta nire betiko pesimismoarekin. Eta, behar esan zian, nahizuela, alde batetik nahizuela emanaldia grabatu, eta bestalde batetik nahizuela emanaldiari buruzko iragarki bat, edo iragarki sorta bat egin, eta ni lana eskatu nion, hola arpegira, eta behar esan zian, lanaren zati bat esleituko ziala, eta esleitu zian iragarkien lana. Eta oso albiztona izan zen, hau aipatu izan dut, zen normalean niri itzen diaten horrako lanak egiteko, tokatzen zait, ideia bat jaso eta ideia hori iragarki bilakatzea, alegia gidoia egitea. Antxonek esan zianean, banekien gidoia bere izango zela, zebera ni bezala oso estua da, eta oso kontrolatzailea, eta alde horretatik oso harina izan da dana, ideiak borborka bera botatzen zituen, eta nik nola baitere indet lan teknikoa. Ideiaren bat ere ukidet, ez edukatuko, baina lan teknikoa egitatokatu zait, eta horrela lan egitean ni bezalako persona batentzat oso plazer handia da, zama handiak entzun dizu gainetik. Eta askotan geratzen altzarete bazkaltzeko, Lander? Hori izaten da negozioak egiteko sekretua? Ez geha asko gelditu izan geha, gaina gelditzen geha musean bezala, launaka gelditzen geha, gubiok eta gure bikotekideak, eta egia esan, adiez, Antxonek eta jo gauzetakoa da ardoarekiko pasioa, orduan, bai elkartzen geha, eta polita da, beti esaten da, Euskal Herrian mai baten inguruan erabaki handiak hartu direla, eta erabaki importanteak horrela hartzen direla, eta gure kasuan ere, neurri batean betetzen da. Guri ilusio handia egiten zigun, Ainhoa eta Bioi, bi idazleren lagunak izatea. Egizu horrek ematen izulako beste estatus banola, eta kulturaren olimpora sarbidea, ez dugu lortu oraindi, baina hortxe gabiltza. Urrengo mai inguruan akaso lortuko dugu. Akaso. Lander, Pelloren gana zindoaztenean bitartean, bidean, Antxon joan omen zen Pello imitatzen, ez da, gero bideoan ikusi dugun bezala, eta oso ongi egiten omen zuen, baina zuk diozu gero Pelloren aurrean, pixka lotxatu egin zela. Izan zen momentu magiko bat, gindua zen kotxea, ni badakit Antxon imitatzaile nahiko ona dela. Baina nor gaina gindua zela hor lehitza ingurutik gindua zela, alako batean hasi zan bota zen, improvisatzen da, ni gatu nintzen izututa, izan klabatzen modu eskandaloso batean. Zan Pello aldaperan ukitza bezala, nola izaiten nahi nondota. Ez dakit, ondo eta. Nire harrituta. Izaiz bateatzen, baina klabau. Eta oso pozik, gugina Pelloren gana, egin genuen pixkate ezagutza, hiruak elkartu ginen, grabatu genuen lehendaiziko sekuentzia hura, elkarrekin dauden sekuentzia, eta grabatera ginen, Antxon, muchachada nuiren tankerako, parodia egitera. Grabaketa hori egitea zijoa zen, parodia egitea zijoan momentuan. Eta zer izan zen kontua zen, Pello parean zegoela, orduan,
Antxon nahi pixka lotxatu edo intzan, da hasi zan ondo egiten, baina ez horren ondo. Eta horren gero, peio etxan aparkatu denun, eta juinan bio batea, ja, klabatin goztela berriro, eta ez zuen klabatzen, ez zuen klabatzen. Pelioren mamuak jarraitu dituen egun osoan. Bueno, alere, baina biak bai gara oso eskuak, hobeto ere egin ziteken. Bai. Beraz, Pelio, jakin, hobeto ere egin gure trastorno, obsesio kompulsio ateratzen hor, guztelatatzea eta setiatzea, baina, bueno, azkenan konformatu ginen, Ainoaren laguntzari esker. Bueno, Lander Garro, besarkada handi bat, gustatu zaigu zu hor pantailaren bestaldean ikustea, eta ea, zuen arteko elkarran hau zertan amaitzen den, oraino iristen den. Eskerrik asko! Mila esker, gauditan! Apagarrix! Eta orain Antxonen bizitzako geltokiak jarriko gara pixka bat, serio, zure humorea bezala? Serio edo goxo, izarapean bezala? Zondo? Bai, hau da, gonbidatua melankoliko jartzen den tarte. Bai, hartan horrekin, Bai, zaila duke. Posible da. Hori, horrela bai. Bueno, Antxon humoregilearen geltokiak ezagutu beharritugu. Antxon, aurrenekoa... Zango du neronek, baina... Nik esan begira... Barrezari, zait? Esan du melankoliko jarri gargan dela eta? Zuzeneko gauzak. Aurrenekoa, ez, begirada oso unkiberan, hau, eta begirada horrekin... Oso komikoa. Aurreneko geltokia belauntzan dago. Belauntzan. Amona Mariaren etxea. Bai, ze argazkia hau, Amona Mariaren... Bai, bueno, aurrena baserria zena, gero etxea, eta belauntza oroar urtetan ezinbestekoa izan da. Nire ama belauntzan sortua baita. Egoarre baserrikoa. Handi gatozgu, zati bat. Eta orduan, Amonaren egoarre baserrian egin genituen hor, urte batzuk ni umean itzela, baze izango nituen 7-8 bat urte bete nituen arte, eta gero, baserri alboan ere zituzten bestelako etxe batzuk, eta bestelako erosotasun batzuk, eta kalefazio kontuak, eta txapa eta ekonomika, eta horrek badu xarma, baina Amona ere zartzen ari zenez. Atera behar izan zuten, zeberak ez zuen joan nahi, baina etxe zardatu, eta 50 metrora zegoen beste etxe hortara, ez da? Orduan, metro gutxian, pasa ditugu ordu asko. Larun batero jaten bai ginen bertara, Amonaren bagarruna jatera. Zegoxoak. Bai. Eta gero antxe siesta egin, da egon, eta orduak pasa, eta Amona Mariaren bueltan oso gozo, orain Amona Tere ere badukagu, Amona zoragarria. Baina Amona Maria hil baitzen 2014an da oso gogoan dut, eta oso emakume xamurra maitagarria, nire amari esaten zion, hau bertsolari ateakoen. Ara. Eta eskerra konfunditu zen. Eta horrein naiz komikoa, alde derra. Baina oroitzapen oso politak, eta hor, ezinbesteko ardaz bat, ezinbesteko geltoki bat. Belauntzako egoarre, eta gero aldameneko etxe hori, eta Amona Maria bat ipat. Amona Maria, eta hartanok ere aipatu izkit bere ateraldi batzuk eta bere esaldiak. Bai, lehen ere, gaur baino lehen aipatu izan didak eta Amona Mariaren ateraldi batzuk. Depresioarekin barra, gaizkiziok, represiokin. Bai, eta postrerako kaba eta helatuan aztuta, sopletea. Osongi. Oso maitagarria. En fin, belauntzatik bigarren geltokia egin behar dugu, eta bigarren geltokia dago Lisboan. Eta Lisboan, Antxon Telleria, Lisboara iritsi zen, universitario, estudiante. Estudiante, Erasmus egitera. Ikusten zuen ez da egin nuen, beraz. Estudiante hor. Erasmus egin nuen, eta iritsi ditzen trenez gainera, oso polita, geltokira iritsi ginen, benetan, Santa Apoloniako geltokira tren litera horietako batean. Arazoak, Lisboan, Zeatik. Beti izan dunik, belauntzan eta gustora, Amonaren gonapean hor ondo. Baina ez dakit zergatik, oraindik horrari naiz, psikologo jaunarekin harakatu, agertuko da alako batean zorioneku idearen bat hor, beti izan dio segulako umetatik, azte buru pasa ez dakin ora, eta Bai, Zarto, gerora, pixka bat, baretzen ere joan den kontua, relatibizatzen ere ikaste duzulako, lehen umetan bi egun kanpora joatea katastrofea zen moduan, baina ez, unitate, egun kopurua aldatzen joan da, nolabait demoran zehar, eta ohitzen ere joan naiz. Eta zenbat demora egin nuen Lisboan? Eta ni joan nintzen, aldi berean, auldabe hori baneukala, oso kontziente izan da, beti norbere burua desafiatzeko joera hori, ambizio puntu bat, eta
ez duten naiz bani gai hori egiteko. Eta orduan, Lisboara, nahi dut, nintzen joan estatuan dut, ez bada, Lisboara. Eta ale ere, zen 5-6 hilabeteko kontua, eta baditut nik historialak, Antxorregi jaunarekin tratatzeko modukoak ere bai, eta hitz egitekoak, urduritasun kontuak, eta ansiedadea, eta hor 2014a zen, izango zen gailurra, sekulako minimo edo maksimo historikoetan. Ze joan beharrak, eragiten zidan hainbesteko... Joan aurretik ari eiz? Bai. Geroan? 3-4 aste lehenago hasi nintzen ja pixkanaka hori visualizatzen, zer dator, erabat burua eta pakea eta lasaitasuna galdunen arte. Eta gero egin zen joan, eta zeran oso ondo, baina geroan ere izan ziren gora berak, eta, tartean aukera izan nuen bueltatxo bat egiteko ona, eta osatu nuen bidea, eta neroni ere aldi berean harri zen naiz, baina, bakoitza ditu bere mugak. Eta gauzen egunean irauten dik, horrek? Bai, nik baditut horrela mugak asko. Talentuak ere bai, mugak gehiago igual. Osa, marka, Euskal Herri osua korri bi urtez, ia bi urtez. Bai. Eta nahi eta ezina, eta gogorra hori zen, ze oso jendekikoa naiz, eta hizkuntzekin ere oso ondo, portugesa hitz egiten ere segituan ikasi nuen da. Oso hitz egiten dut. Iritsi bertara, eta benga, guazen lagunak egitera, baina aldi berean, hanka bat faltako balitu edizela, erdiko lokan, dena den, arrezkero, beste 3 edo joan naiz Lisboara. Eta azken aurreko urtetan, eta pizkat urduri jarren nintzen. Zagitu, portugesek ere badukate saudade puntu hori, eta hori izango da, kaso edo ura edo zerak ipanik. Baina, Lisboa, bai, marka oso garrantzitsu bat. Tira, aurreneko geltokia belauntzen egin dugu, Amon Amarien xamurtasuna da, hango titularra, Lisboakoa noski saudadea eta goraberatsua baita iria eta iriak eragin ziona, eta 3. geltokia Eibar da. Eibar, Lisboa saudadea balima, zer da Eibar? Zer da Eibar? Gorabera, segulakoa, hori bai, eta eskilarak. Bai, tira, esan ziaten 3 geltoki aukeratzeko, eta honen aitzakia ere bazen, pixka bat, aprobetxatzea larun batean gertatutakoa kontatzeko, eta. Baina kontatu dugu. Ja kontatu dugu. Orduan, bete orain. Lehen 3 txistentzu ditugu, beste bi falta. Beste dia kontatu? Zoi dugu beste dia? Eta horrek amaituko duguna. Ia, bat zen, esan oso pozina hogela gertatu denarekin, asmoa beti izan baita, jendeak barre egita eta lortu genuen larun batean. 3 siglek, hau esan da, 3 siglek osatze dute Eibar, ederra, ikusgarria, barkatu, broma. Eta bestetik, Eibar elkarlanean hasi da Txernobilekin, bertako umeek udan 2 aste pasa ditzaten Txernobilen. Jesus Maria. Eta lehen galdetu bezala bizirik atera zinen. Eta oso pozik benetan, Eta oso eskertuta eta zoragarri hortan. Beraz horrek esan nahi Euskaldunok badukagula gure buruari parre egiteko gaitasuna, oraindik. Eta gure txokos... Parre egiten jakin ezkero, bai. Jon Artano, eskerrik asko, Oso geltoki ederrak, eta orain ze gure txoko ekartzen dizkigun Mikel Elizegik. Lasaionez gitzuk Lisboara joango. Ados, gertuago, ez da? Ni enteatu nintzen, Antxon etorriko dela gaur, eta ni badakit gozozale zarela, asko gainera, enteatu nahiz taban ez esan ez ez. Arrituzu profiterolak ez? Ez, beste zero, una baten ekarriko jut. Baina nik esango dut, nik horrelakoak kamionak jan dituz. Jan ditut baino pile bat kamionak. Eta zuek ere seguro baietz, zertaz hitz egiten ari naiz? Gozoa. Foskitos. Foskitos. Jan aldituki, Antxon. Gustuko kaldituk. Bai, baina ez dago horrela zerrenak gorenean. Zein dakina. Pantera rosa igual iri. Donusa igual, gehiago. Ostras, donusa. Venga, guazen. Gauza bat iman, bai? Baiari nobera ari daia, jateko gauza. Cuidao. Baina beti izaten da joku bat. Cuidao, baitu alucinatu. Eta zeu, begira. Ia hemen nire eskuinen. Begira, zanguztez. Hemen. Bueno. Karo, beitu moskitos. Zuk probatu nehatzo maianen. Zuk ere bai, Antxon. Bai, noski. Bueno, moskitos probatzeko gauza bat oso erraxe ingo dugu. Hartu, arbelatxoa, eta nahi jakin edut, ea dakizuen nola idazten den foskitos. Ufa. Euskeraz? Ez, ingeles ez. Nola idazten den foskitos. Eta asmatzen baldin mauzue, nahiko erraxa da. Bueno, kaleko jendeak ez du hainbestera asmatu, baino... Uste dut asmatuko dala, Vale, bai, aber, Maialen, hasizu. Foskitos, aber zu, Xabi. Zukia. Foskitos. Hotel. Foskitos.
eta Guk hirurak berdin jarri dugu. Bai, hiri erakutsiko di Xavier. Bai, nik enuen horrela jarri nahi. Horrela idazten da. Eta Xavier bezala beste batzuk ere egin dute. Zuek nahi zuen probatu, lasaizuk Xavier sentitzen duk ez duzu probatuko. Saria da, poskitos, baina poskitos artista hundia da egiten, ara oso giklak, gure Josetxo, arruti gozotegia. Andoainen kriston poskitos egiten dituzte. Gauzak gehiago ere bai, baina begira, zer nolakoak. Increíble. Nau arrutikoa da? Hau zaila, eunon, Josetxo! Eunon, Mikel, eunon. Hau zaila, nire gozotarten, ibiltzen hau beti? Antzematzen zaila. Bai, antzematen antzera. Bai, atu 5 minuto. Bai, mote, bai. Alde hontara. Zenbat urte hemen lanean? 17 urte. 17, minuzu txiki-txikitatik hasi zinan, jaunetan, ez? Bai, jenik asko hasi eta ja urte asko zanbazkila. Gozogile hon bat izateko sekreture bat ba alda? Ba, azteko mintzak, probatzeko bildurrik anez, eta itxeko garailean pazientzia handia. Hola gozo bat zuri gehiena gustatzen zaizuna? Baina azken aldi honetan, bolara honetan, poskito edo bizkotxoak egin. Gauza bat esango, nik igual gutxinez furgoneta bat dian dit poskitos. Ni txikitan pila bat diaten ditu. Zuk egiten dituzu, bertan kaseros. Bai, du dakaun bentaja horixe da. Hemen da saltzen den produktua, hemen egindakoa dela. Erakutsiko aldiak. Nonda, gozen aurrea. Goza, izamengo nagusia, tira. Bueno, a ber, prozesua nola den? Oin relleno botoko dio. Hau da, mantekilan krema. Askotan iken alduko la, Josetxo, beizan ere bihatza. Rash! Iken alde korrelakoa. Ezin da esan, baina esan dezaketena da, ni probatu gabe oso gauz gutxi ateratzen dela. Gaur txokolatezko ingo du? Hau txokolate ingo du. Perfecto. Venga, orduan erdia horrela bainatuko inek. Hoi da. Jak, horrela nahiko alda? Nahiko. Txokolate gehi etxe mamarra. Oso, zeukau, Guain lehortzen utzi pixka bat eta gero bestaldea. Hoi da. Bueno, Josetxoatzen nolako itxurak. Jende erotuko duk. Aio txapeldu, nurrengo arte. Oso ondo, inesker. Azeu zaila txokolate foskitos. Eta arruti gozotegik lortu du nire kalitatezko seilua. Hortxe. Arrutiko foskiton artean, supermerkatuko foskito batzuk sartu ditugu. Jendeak asmatuko ditu zeintzuk diren gure Josetxonak. Cuidadito. Hola, guapísimas. Ezin izango da, hau edo hau. Dudak ditu? Potoloa. Zuk ez duzu hau. A ber, ez da erraxa, Ez da erraxa, cuidao. Arruti den. Hortxe, jan, suabe, probatu hori, lehenengoa, zergatik, esatita baten esan duzu, hau. Txuragatik, Bigarrena, einz, oskatxo bat. Bai, eske, mazakote. Ni bat emango, egin goskatiki bat, bale, zu probatu, bigarrena, zatitxoa, xasta. Oso ongi, ai, ke kasondeo! Eta orain, nik emango izu zatitxo bat, hau oso ondia data, hortxe dao. Oik, ikusten da eskuzintakoa diela. Zein da arruti gozotegiko poskitosa? Lehenengoa edo bigarrena? Bueno, esango de zein? Azkena, bigarren. Irekin ebazu begiak ja, Bigarren. Ba, alaxe duk, asmatu duk, Agustin jauna. Mari Angelesek asmatu du, alaxe da. Oso ona. Horrek zer esan nahi du? Ba, opari bat. Hartu benetan zuretzako. Oso ongi. Begira, arruti, klaro ezagutzen du. Arruti gozotegiko foskitos. Agustin, bai aldakik nola idazten den foskitos? Bai, kitos. Nikola zatu. Berak idatzi du ina. Oso ongi idatzi zu, eta guan inan ondoan behan, idatzi poskitos. Fosfitos, payaso bat, eskerrik asko. Vamos a meter la pata en las... Ez, hortxu utziko dugu. Inak esaten du foskitos, horrela dela. Oso ongi, guk hortxu utziko dugu, bale? Zure izena da? Miren. Miren, oso ongi idatzi duzu. Ba horrela idazten da poskitos. Aio, guapísimas! Agur, gerarte!
Oso ongi idatzi dut, horrelaxe dut, halaxe dut gizona. Ondago, oparila, plazer handi bat izan da, gozatu eta hurrengo arte. Aio, foskitos, oso ongi, ingenieritza, nola nabaritzen den ingenieritza ikasten dutenak, foskitos. Oso ongi. Izugarria. Xabier ikasi duk hurrengorako. Ze ona, Izugarria. Baina, hori Jose txokitzen jun foskitos horiek, izugarria juk. Behinetan, Espaldi jangabea eta oso ona, Oso goxoa. Onak, oso onak. Mikel Elizegi eskerrik asko, oso goxoa zeuden, asko gozatu duzue, eta nizuei begira. Antxon, zuk gozatzen ari zara milu zen, ez da? Hor bakarrik ez, bakarrizketan ez, hor kompainia. Elkarrizketan, bueno, hace cuadrilla hor. Ilaskirekin elkarrizketan, da lehiakirekin ere bai. Eta oso gusto da. Leku hartuta, gozatzen. Eta hor izaten duzu aukera zure zirtoak. Bai, hortarako nago. Puntua kontatzeko eta bazeran azteko. Bueno, eta euskararekin jolasteko pixka bat ere, bai? Baita ere. Saioaren oinarria asera-aseratik hori baitzen da, hori mantendu da. Eta hortan ari gara, bai. Probei auspo pixka bat eman, eta gero batez ere, eta hortan oso gustora. Ilaskirekin elkarlanean batetik. Eta lehiakidei, denbora mugak tartean direnean, urduritasun kontuak eta askotan istripuz ere ateratzen dira alako zera batzuk. Eta hor nago ni zai, foskito hori noiz irentsiko. Oidek. Jendeari ondo, gustorako goz, baina egur pixka bat eman, da. Bazeran azteko oso pozik. Gustora hori naiz eta jende mordoa ari da izena ematen. Eta kalean ere nabari da, eta oso gustora gaude eta oso pozik. Ikongi pasatzen duk, ezta? Hori importantea. Guk ere bai. Tira, oroitaraziko dugu larun batean izango zarela Antzokizarrean, azkeneko nekatutak bukatutak, eta horretara ikusiko zaitugu beste lekuren batean. Eta grabatutak. Zango da ikusteko aukera, Bai. Antxon Telleria, eskerrik asko. Zuei, gomitagatik, Eskerrik asko. Opa! Bai, ondo segi, Eta grabatutak, eta sarrerak bukatutak. Eta orain hartzainarekin nintzen behar dugu, arruazun zekiro dago, begira ardiak. Ariz Gamboa, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon, bikote arratsaldeon ikusentzule guzti hori, oso ongi. Ikusi duzu, ze konpainia ederra daukadan inguruan, Oraindikan hemen arkumetxo batzuk ikusten diela. Bai, eta iruipena daukat ez direla, azten ariz, baina zer dira, beste batzuk, esan nahi dut, berriak jaiotzen ari dira oraindik? Begira, berriak jaiotzen ari dira, baino ez hain berriak ere hor daude. Ez dakit hor ikusten duzuen, baino hor beltz bat daukagu, azkena jaiozena. Azkenan enaiz akordatzen zeizen jarri zen ioten. Shakil edo ez dakit, hor dago. Bai, hori da. Ondo. Hortxe daukagu, eta hauen ondoan begira zer daukagun ere, ikusten duzue? Egunero erakusten dizuet, alden neurrian behintzat, baino hor lehiotxo hori beteta, Gaztak, hortxe ikusten dira. Zoragarri itxura ederra daukate, goxo-goxoak egongo dira horiek. Ariz, gaur zer erakutsi behar diguzu? Gaur erakutsi behar dizu edana da, hemen nere atzean daukazuen guztia. Ze irakusteko gutxi iruditzen altzaizu hemen daukagun salsa. Por cierto, Xabi, begira zazu, ze hauek aspaldi ez dituzuela ikusten. Baino txikitxo hauek ziren, azaroan, jaio egin zirenak. Ikusi ja, ze koxkorrak dauden. Eta bide batez, kamara ikusi eta nola hurbiltzen diren, kamarara ikusten duzu, Begira. Eski hori txikitan. Gure eskura ere nola etortzen diren. Pantailekin eta sare sozialekin eta beste generazio bat da hori. Bai. Hauek bi batzueken jaio dira. Beste belaunaldi bat da. Millennialsak dira horiek, ezta? Bai. Bueno, Ariz, guazen bideora, ze bestela beste txiste txarro bat okurrituko zaigu, eta hori ez da komeni. Ez da komeni, eta gainera gaur, gaztak hor seinalatu dizkizuet nire atzean, eta gazta egite prozesuarekin ari gara, azken aldi hontan pausoz pauso ikusten dugu, prozesu horretan importanteak diren edo den ekintzaren bat, ez? Gaur datu batetan fijatuko gara, edo datu batean baino irizpide batean. Azidotasuna deitzen da, irizpide hau, edo pH bezala neurtzen den datu bat da. Eta horrek agintzen digu esnea jasotzen dugunetik gazta egin arte prozesua modu egokian egiten ari garen, edo ez. Ikusi zazue.
egiten ari garelarik oso kontutan eduki behar dugun elemento batetaz hitz egingo dugu edo gai batetaz. Esnearen eta gaztaren azidotasunaz. Azidotasunak datu oso interesgarriak ematen dizkigu esnearen kalitatea ezagutzeko eta gazta egitearen prozesu ezberdinetan pausoak modu egokian emateko. Azidotasuna pH-ren bidez neurtzen da eta kontatzen diguna da esne horretan dagoen bizitzaren egoera. Eta hau kontutan edukita prozeso bat emango diogu, fermentazio prozeso bat emango diogu esneari gaztan bihurtzeko. Azidotasun hau neurtzeko pH-metro bezala ezagutzen den gailu bat erabiltzen dugu. pH-metro horrek zenbaki batzuk ematen dizkigu eta hoien arabera jakingo dugu esne horren barruan dagoen bizitza nola dagoen. Lehenik eta behin ardia gietzi eta esnea ontziratzen dugunean, esne horren kalitatea begiratu behar dugu. pH-ak erakutsiko digu ea esne hori adibidez kimikoki kontaminatua dagoen edo eta bakteriologikoki ahul edo indartsuegia dagoen. Datu hauen arabera jakin dezakegu baita ere gure ardiren batek gaitzen bat duen bere errapean, adibidez errapemina bezala ezagutzen diren gaitza. Behin esnea egoki ekarri dugula ziurtatzen dugunean, orduan gazta egite prozesuaren barruan hartu beharreko erabaki batzuk zehazteko kontutan edukiko dugu pH-a. Alegia, esnearen azidotasuna. pH-ak adieraziko digu gatzagia noiz bota behar dugun. Horrela, behin gatzagia botatzen dugunean, honek aktibatuko du esnearen eraldaketa prozesua. Alegia, esne izatetik mami izaterako prozesu hori. Gazta egiteko prozesuan hortaz, esnea hartu eta gutxi gora bera 6,8ko pH baten eukiko genuen, eta prozesu honetan pH-a jeistea izango da helburua. C eta 5,3, 5,2 inguruan, baino hau zehazteko gazta mota ere zehaztu beharko genuke, ez da datu esaktu bat, gutxi gora berako orientazio bat baizik. Garbi dago 5,2, 5,3 hori, behin prentsatik gazta ateratzen dugunean eduki behar duen pH-a dela. Hortaz, hor ere neurtu beharko genuke pH-metroarekin ea gazta horrek dagokion pH-a daukan. Behin pH egokia daukala ziurtatu dugunean, orduan pH hori orekatuta mantendu beharko dugu eta kontrolatuta. Hori izango da gatzuretara gazta eramateko momentua. Hain zuzen ere, gatzuran gertatuko dena da pH hori estabilizatu, egonkortu egingo dela eta hortik aurrera ontze prozesua bere kaxa eramango duela. Hori jakiteko oso interesgarria izaten da gaztak eta gatzurak gutxi gora berako pH berdinarekin egon behar direla. Hori ziurtatuta jakingo dugu esnearekin gazta prozesua hasi garenetik ontzeko prozesua hasiko den momentura arte gauzak ongi gertatu direla. Beraz, pH-a azidotasuna oso kontutan edukiko dugun elementu bat izango da beti jakiteko ea gazta horiek azidotasun egokia daukaten eta beraz onak egongo diren. Ariz, benetan harrigarria eta ikusgarria da gazta bat egiteko prozesuan zenbat gauza izan behar dituzuen gaur egun kontuan, ezta? Bai, asko jakin behar da eta ikusi behar da, eta bereziki mikroskopikoa den fauna bat kontrolatu behar dugu. Kriston bioaniztasuna ordezkatzen duena gainera. Hauek fermentuak dira eta hauek esnetan daude eta ezin dira begibistaz ikusi. Horretarako gailu batzuk erabiltzen ditugu eta gailu horiek emate dituzten datuak. pH-a eta azidotasunaz gauza bat daukat esateko, ze oso nahasgarriak diren kontzeptuak dira. pH-a demagun da neurtzeko zenbaki bat. Eta azidotasuna da esnearen egoera bat. Alegia, 7 zenbakian azidotasun neutroa daukagu. Eta 7 zenbakitik bera dijoanean azidotasuna igo egiten da. Alegia, gero eta zenbaki txikiagoa, gero eta azidoagoa den produktu bat daukala esan nahi du. Eta horrek zer esan nahi du? Gero eta azidoagoa den produktu batean harik eta bizitza gutxiago egoten dela. Horrek esan nahiko luke, animaliak hiltzen ari zaizkigula. Ikusten ez ditugun horiek nola dauden jakiteko, pH-a zein den jakin behar dugu.
Ariz Gamboa, eskerrik asko, bihar berriz, eta bihar hobeto eta gehiago seguru, ez daukagu zalantzarik. Bihar hemen izango gara, lehenbiziko orduan, Taupada urdina mendietan gora, horri buruz hizketan arituko gara, Euskal Mendi lasterketak indartzeko proiektu bat badelako Euskal Herrian. Eta bigarren orduan gonbidatu bikain bat izango dugu artista berri bat, kantaria bera, musikaria bera, bengo ikusten duzuen bezala Oiartzuarra izango dugu hemen bisitan eta izango du zer kontatua, esate baterako Gaztea sarietan ere izendatua delako. Hori guztia bihar, orain eguraldia, bibagu eta biba zuek!